Giza eskubideak, irtenbidea, bakea, hitz handiak, edukiz beteak, gure herriak bizi duen garai politiko berrian, guztion ilusioa eta esperantza pizteko gai diren hitzak. Munduaren luze zabalean, beste herri askotan ekarri zuten bezala, konponbidea izea dakarte gurera. Urte asko daramatzagu gatazkaren ondorio larriak pairatzen. Azken garaiotako gertakariek, ordea, tunelaren bukaerako argiprintzarekin amestera eraman gaituzte. Aukera berriak zabalik dira Euskal Herrian, gatazka egoera atzean utzi eta guztion artean bake egoera justu bat eraikitzeko. Bakegintzan sakontzeko oinarri sendoa esarri du batetik Donostian egin zen nazioarteko bake konferentziak eta bestetik bertan sinatutako adierazpenari erantzunez etak behin betiko armak usteko hartutako erabakiak. Orain, guztion ardura da irekitako prozesuari auspoa ematea eta zehaztutako bide horria bultzatzea. Zentzu horretan, aieteko adierazpenaren bigarren puntua gatazkaren ondorioi dagokiona da, hain zuzen ere. Hortaz, ezinbestekotzat jotzen dugu gatazkaren ondorioz preso edo esbesteratuta dauden herritarren egoeran arreta jartzea. Izan ere, Euskal Herritik 100 kilometrotara sakabanatuta daude oraindik eta horrek ondorio larriak dakartza, bai preso eta erbesteratuentzat, baita hauen senide eta lagunentzat ere. Une historiko honetan arduraz jokatzea dagokie Frantziar eta Espainiar gobernuei. Horregatik, giza eskubideak betetze aldera eta gatazkaren irtenbidean aurrera egin ahal izateko honakoa galdegiten diegu. Lehenengo, Euskal preso eta erbesteratuak Euskal Herrira ekartzea. Bigarren, gaixotasun larriak dituzten presoak libre uztea. Hirugarren, espetxe zigorrak luzatzeari utzi eta bizi osorako espetxe zigorra dakarten neurriak indargabetzea. Laugarren, preso eta pertsona gisa dagozkien eskubide guztiak errespetatzea. Aldarrikapen horiei bultzada eman asmoz, gaur hemen bildu gara eremu ezberdinetatik gatozen sustatzaileak, eta herritar guztiei dei egin nahi diegu Bilbon, urtarrilaren 12an, egingo dugun manifestazioan parte hartzera, benetan erraldoia izan dadin. Giza eskubideak, irtenbidea, bakea, euskal presoak Euskal Herrira, lelopean Bilboko kaleak bete behar ditugu. Herritar uholdeak Madril eta Pariseraino eraman dezan konponbidearen aldeko olatua. Eraberean, ziur gaude, hauteskundeen osteko agertoki berriak eragile sozial eta politiko ezberdinen atxikimendu zabala ahalbidetuko duela, eta horiei ere dei berezia luzatu nahi diegu. Publikoki azal dezaten manifestazioaren eta aldarrikatutako oinarrizko eskubideen aldeko jarrera. Lainoak nahi nola doaz, baina gu herri dagoaz.